Hiru puntu desberdinetatu bat, etorriko zaizkigu. Aurki inauguratuko dela, berez estrenatu beharreko zenbat gauza esate baterako geltoki berria atzeratu egin dela. Gaur ikuskizuna izugarrizkoa daukagu, arratsaldeko 7etan okeres baldin banago, eta urte osoan zehar iraunduko dula. Oso gutxi. Aurazten dela hori? Oso gutxi, garra austen dela eta Kristina zehaztu bilantzo zein behar dutela, baina gehiago ez dakit, eh? Haize askoik, ez dakit, irratien entzun dutena. Ba, bueno, kulturan mailako ekintzaz jositango dela urte osoa, eta hortarako diru laguntza bila eta ibili da udaletxea, badakit Estatu Espainoletik asko ez dela jaso, eta gehien bat enpresa pribatutatik eta saiatu dela jasotzen, diru publikotik ez daulako asko, ez daulako asko eman nahi, eta orduan, esan ez diot kaso gehiagirik egin, badakit kontzertu oso interesgarrik da dela, Bob Geldof datorrela, Gosekin batea, eta baino gehien ez dut kaso gehiagirik. Ezer gutxi, hortan ez indizet asko lan du. Baina, komunikabietan entzindakoa edo... Bai, eta bero, danborra da nire irtetzen geha, eta zehazte kontatu egutenak italdirako, baina beste asko ikue ezakigu ez. Ez da, ikusi marko da ez erretortzean. Zemela moa! Irratia!